Bilboko merkatari txikiek badaukate online denda, kokoius.com atariak 50 baino gehiago biltzen ditu. Plataforma honi esker sarean saldu dezakete euro bat bera ere inbertitu gabe. Ez dutela ordaindu behar, ez da kokoiusen sartzeko, ez dute hilero ezer ordaindu behar. Orduan guk egiten duguna da zeo zer saltzen baduzu, guk zati batekin geratzen gara, 7%. Ordainetan dendariek proiektua zabaldu beharko dute bezeroen artean. Denda lokalak edo tokiko dendak nolabait elkartu eta gure artean merkataritza gune bat interneten. Hori oso ondo dago eta guretzat gure filosofiaren barnean ere badago. Nosotros sí tenemos una página web. Guk badaukagu webgunea, baina geuk bakarrik ezin dugu interneten lehiatu. Orain talde moduan indar gehiago daukagu. Para ser más comercios, pues mayor fuerza, claro. Gainera, amaitu dira ordutegia arazoak, webgune honi esker une oro daude irekita. La gente tiene prisa, tiene falta de tiempo. Jendeak presa dauka, denbora falta. Gaueko 10etan etxere iritsi eta erosketak egin ditzakete. Y ponerte a comprar los regalos, es una maravilla. Egun gutxi daramatza martxan Kokoiusek espero dute Gabonetako erosketek Bilboko dendari txikien online gune hau indartzea.